36 orduz zine egingo da Donostian ekainaren 23 aurrera. Eusko Jaurlaritzak eta Zinema Bipek proiektuan parte hartzeko erraz jarri dute. Hiritik edozein lekutan grabatzeko baimenak lortu dituzte, beraz, partaideen zeregin bakarra laburmetrai interesgarriak grabatzea da. Horretarako 36 orduz filmatzen egon beharko da, online sortuko dira grabaketa taldeak. Parte hartzeko epea maiatzaren 31 arte izango da eta aktore, aktoresa edo figurante izateko castinga ekainaren 7an bukatuko da. Ondoren, ekainaren 23an dena prest egongo da, akzioari hasiera emateko. 36 orduz filmez bizirauten Donostian proiektuak aukera ezin hobea ematen du izena eman duten zineasta edo zinefilo guztiek ekoizpen zinematografikoaren fase guztiak disfrutatzeko eta 4 egunez elkarrekin bizitzeko hiria ezagutuz.